Euskaraldia pasa berri den honetan, Barakaldoko EH Bilduk hainbat adierazpen egin nahi ditu. Izan ere, azken aste eta hilabetetan Euskaraldiarekin zipristindu izan dugu Barakaldo. Eta nola ez, ezin gara harroago egon. Eta berriz ere, eskerrak eman nahi dizkiegu lanean egon diren herri mugimenduko norbanako eta kolektibo voluntario guztiei. Hala eta guztiz ere, eta testuingurua baliatuta, EH Bildun uste genuen bazeudela aukerak bestelako aurrera pausoak emateko. Eta zentzu horretan, adierazpenetatik harago, ekintzetara pasatzeko ordua zela sinetsita geuden. Horregatik, joan den astean, ekimen bat proposatu genion Barakaldoko osoko bilkurari. Barakaldoko udalak izapideak hasitzan Eusko Jaurlaritzako bikain ziurtagiria jasotzeko. Bikain ziurtagiria Eusko Jaurlaritzak ematen duen ziurtagiri ofizial publiko eta doakoa da. Honen bitartez, administrazioan euskararen kalitatea bikaintasunez bermatzen dela egiaztatzen da. Hotz, administrazioak nolabait euskararen erabilera duina eta sasuntsua egiten duela bermatzeko irizpide sorta eskaintzen duen programa. Beraz, azkenaldian euskararen kontra nagusitzen ari den odaldarriaren aurrean eta herri moduan ditugun erronkez jakitun, gobernu ekipari ziurtagiri hau eskaz ezala probesatu genion. Barakaldoko udaleko indar politiko guztiek, ezkerretik eskumara, aldeko jarrera adierazi zuten, EAJ kenduta, gure sorpresarako. PNV argudiatzen zuen Barakaldok dagoeneko plan ugari dituela eta beraz horiek betetzarekin nahikoa zela. Ez dugu zalantzarik Barakaldok plan propioak behar dituela. Are gehiago, hauen sorkuntza prozesuetan aktiboki parte hartu izan dugu, baina horrek ez du esan nahi gehiago egin ezin denik. Eta bestelako ekimenak ez onartzea, Barakaldok duen potentzialitatea eta dauden aukerak mugatzea da. Are gehiago, PNV Barakaldoko Aroa Euskara Planari egin zion erreferentzia. Aroa izanik Eusko Jaurlaritzak hizkuntza politikarako duen marko estrategikoa. Herriko planean bertan, EAko gainerako administrazioekin elkarlana eta koordinazioa egotea jasotzen da. Beraz, ezin dugu lertu programa martxan jartzeko kontrakotasuna guztiz bat datorren bai tokiko bai erkidegoen planarekin. Bestetik, PNVko euskara zinegotziak egindako adierazpenen artean, ziurtagiri hau eskatzeko kontrakotasunak justifikatu zuen ezkerraldeko eta behatzaldeko udalerriak hau lortzeko ezintasunarekin. Hau da, ziurtagiria eskuratzeko zailtasunak traba gisa identifikatu zituen. Hau, gezurra izateaz aparte, 2008an dagoeneko Ortuellako udalak bikain ziurtagiriaren oinarrizko maila lortu baitzuen, ziurtagiriak izan ditzakeen zailtasunak oztopo baino aukera bat izan daitekeela adierazi nahi dugu. Hau da, gure hutsuneak eta gabeziak identifikatzeko eta etarabideak bilatzeko aukera bat. Honekin guztiarekin ateratzen ditugun ondorio nagusiak bi dira. Batetik, PNV kontrako jarrera adieraztea etxeko lanak betez izanaren seinalea izan daiteke. Hots, bikain ziurtagiriak biztan utz dezake Barakaldok hobetzeko dituen hainbat alor, eta horrek euskarakiko duten azaleko konpromisoa agerian utziko luke. Hala ere, eta lehen esan moduan, zailtasunak aukera moduan ikusi baino arriskutzat hartzen dituzte. Eta PSE, PP, Elkarrekin eta EH Bilduren babesa duen ekimen baten aurrean, haiek dira kontrakotasuna adierazi duten bakarrak. Bestetik, Barakaldon PNVren bulegotik ateratzen ez den edozein proposamenek baztertua izateko arrisku bizia du. Gaur egun, jardun politikoak eskatzen duenean kolaborazio eta ezberdinen arteko lankidetza, Barakaldoko PNV inoiz baino jarrera alderdikoiagoa ari da izaten. Eta hau, gure hizkuntzako aurrera egin dezan, benetako arriskua iruditzen zaigu. EH Bilduk euskararekin eta hizkuntza politikekin lotuta egon diren barne zein kanpo ekimen guztietan parte hartze proaktiboa izan du. Euskaraldiko eta korrikako batzordeetan, plan estrategikoa sortzeko prozesuetan, udal langileen hizkuntz profilen eremuan eta teknikoekin harremanetan. Gure partetik jarraituko dugu euskararen aldeko politika errealak eta eraginkorrak proposatzen. Barakaldon euskeraz ikasi, lan egin eta bizi gaitezen lortu arte.